Bueno, ba, egunon guztioi, eskerrik asko prentsaurreko honetara gerturatzeagatik. First Lego Leaf, Euskadiren edizio berri bat daukagu geure atarian ja, hezkuntza programa oso interesgarria, non hainbat eskola taldek, gai jakin batekin lotutako erronkei erantzuten diete Lego robotak programatuz eta berrikuntza proiektu bat aurkeztuz, eta gaur ni neu gain, luxuzko gonbidatuak ditugu prentsa areto honetan. Dakizuenez, Donostiak zientziaren, teknologiaren eta berrikuntzaren aldeko apustu irmoa egiten du, eta ekosistema gero eta aberasgarriagoa dugu hemen, hirian erreferentziazko polo teknologikoarekin, ikerketa zentro eta punta-puntako enpresaz osatua, baina apustu hori denboran eusteko ezinbestekoa da funtsezko beste zerbait lantzea, hau da talentua. Eta talentua, hain zuzen ere, da txikitatik garatu behar dugun gauza bat. Eta First Lego League bezalako ekimenen funtsezko papera betetzen dute prozesu honetan. STEAM bokazioak sustatzen eta gazteak zientziaren eta teknologiara hurbiltzen dituztelako. Como decía, hoy tenemos unos protagonistas de excepción en esta sala de prensa, porque venimos a presentar la nueva edición de la First Lego League Euskadi, que implica retos tecnológicos, legos y proyectos de innovación con alumnas y alumnos escolares. San Sebastián es hoy, y puede presumir de ser hoy, una ciudad de ciencia y de innovación, y seguimos apostando por ser esa ciudad de ciencia y de innovación, pero en cualquier caso es una apuesta que solo puede ser sostenida en el tiempo si somos capaces de cultivar algo tan esencial como es el talento, vuestro talento. Y este talento empieza, precisamente en edades tempranas. Por eso iniciativas como First Lego League desempeñan un papel fundamental en este proceso. Nos ayudan a fomentar las vocaciones STEAM y a que los y las jóvenes se acerquen o os acerquéis a la ciencia y a la tecnología desde una perspectiva práctica, creativa y motivadora. Porque aquí no solo se aprende o no solo aprendéis a programar un robot o a diseñar una solución técnica. Aquí el objetivo es desarrollar competencias que serán determinantes en cualquier ámbito profesional, competencias como el pensamiento crítico, la resolución de conflictos, la creatividad, el trabajo en equipo, la comunicación o la iniciativa, entre otros. Y algo igualmente importante es que se despierta vuestra curiosidad. Aurtengo gaiak, aurtengo Lego Ligaren gaiak Uncharted du izenburua eta berrikuntzaren eta arkeologiaren arteko harremana aztertzera gonbidatzen gaitu. Taldeek bereziki interesgarria den ideia bat lantzen dute, robotika, ingeniaritzak edo datuen analisiak nola lagun dezakeen antzinazko zibilizazioen ezagutza lurpetik ateratzen, zaintzen eta partekatzen. Decía, por tanto, que este año la temática elegida lleva por título Uncharted, Unearthed, mejor dicho, e invita a las y los participantes a ser arqueólogos, arqueólogas. Veo que algunas vais equipadas con gorros de Indiana Jones. Efectivamente, en vez de el gorro y el látigo, o no solo con el gorro y el látigo, se apoya en la innovación y en la tecnología para desenterrar los secretos escondidos en la antigüedad. Esta es una propuesta que rompe con la visión simplista de la tecnología, también con la visión de ediciones anteriores en las que hacíamos esa vinculación de tecnología con el futuro. Sí, y lo que hacemos es buscar o mostrar esa capacidad también para ayudarnos a comprender mejor nuestro pasado. Y ya por último, antes de terminar y ceder la palabra, quiero resaltar un aspecto relevante de este evento, y es precisamente que First Lego League es un ejemplo ilustrativo de colaboración público-privada. Es una iniciativa impulsada por la Agencia Vasca de la Innovación, Innobasque, y que cuenta con el apoyo de universidades, centros tecnológicos, museos e instituciones. La Universidad de Deusto es quien coorganiza la final del evento aquí en el campus de San Sebastián y también en Bilbao, recogiendo, bueno, pues el testigo de Fomento de San Sebastián, quien fue quien trajo este torneo a la ciudad después de organizarla durante 4 ediciones y que continúa, o continuamos desde Fomento vinculados como patrocinador principal. Además de en esta sede de Donostia se suman Multiverse Computing, Salto Web Ecosystem y también patrocinadores como Doplay, Alzola, Aranzadi Zientzia Elkartea y Ausolan como colaboradores. Bueno, nola ez, guztiei, eskerrik beroenak, First Lego League hau ahalbidetzeagatik eta errealitatea bilakatzeagatik. Espero dut ondo pasatzea asteburuan Deustuko kampusean, eta besterik gabe nik Joni pasako diot hitza. Jon, zurea da. Eskerrik asko zinegotzi andrea agurgarria. Oso ondo esplikatu du zer esan nahi duen First Lego League. Eguna guretzako egun oso interesgarria, importantea, baina baita zuetzako daramatzazuela hilabete pilo bat honetan lan egiten, klaseetan, irakasleekin, klase orduetan, baina baita ere klasez kanpoko orduetan baita ere, dakigu hor zaudetela, eta gaur, Fleming Herri Eskola gurekin dagoena, urte pilo bat, First Lego Leaguean parte hartzen, osea que, bueno, egun oso polita, ezta? Eskerrak eman nahi zioke, berriro, Donostiako udalari, Donostia sustapenari, hemen baita ere Iñigo Olaizola dagoena, Ane, Oiarbideri baita ere, noski baietz, eta baita ere gaur, Fleming ikastolatik, datozen bi talde, exploradoreak, bi talde bat challenge eta beste bat, explore. Vale? Azkenengo egunetan egia da, lana oso handia dala. Zuek ari zaretela zeuen proiektuak bukatzen, azkenengo detaileak, azkenengo, debateak, azkenengo montajeak legoekin, eta gure partez baita ere prest zuei, ongi etorria ematea. Bihar, sekulako eguna daukagu antolatuta gure kampusean, eta espero dugu bai babesleak, bai taldeak, bai voluntarioak, egun zoragarria pasatzea eta STEM nolabait, ospatzea, bale? Ingeniaritzako fakultateen lidergoarekin baita ere egiten dugu proiektu hau, honetan sinesmena daukagulako, nesken papera STEM bokazioetan oso importantea da, etorkizuna gaur egiten da, gaur, bultzatu behar dugu, eta zeuen eredua, guretzako oso importantea da baita ere, bale? Baina, zer esan nahi du First Lego League eta ze garrantzia dauka guretzako eta sortzen ari garen, sozialarentzako, ezta? La First Lego League es mucho más que un programa, es un espacio donde niñas, niños y jóvenes, descubren el poder transformador de la tecnología y el valor del trabajo en equipo. Estáis trabajando principalmente en equipo constantemente. La FL Euskadi Donostia convierte el campus de la Universidad de Deusto en un punto de encuentro para el talento, la creatividad y la innovación. Es especialmente ilusionante ver el creciente protagonismo de las niñas. Este año superan las niñas como participantes en los equipos por primera vez en los últimos años, y estamos muy contentos de que el proyecto tienda en esa dirección. Y desde la Facultad de Ingeniería de la Universidad de Deusto en Donosti queremos reafirmar nuestro compromiso con la formación de quienes liderarán el futuro, pero el futuro a veces está mucho más cerca de lo que pensamos, y trabajar experiencias como la FESA League desde bien temprana edad, creemos que es, y a través del juego y el reto, creemos que es una manera muy interesante de fomentarlo. Y, por supuesto, por nuestra parte, reforzar esos itinerarios con, las carreras que, si conseguimos enamorarlos, podáis hacer con nosotros en ingeniería informática, inteligencia artificial, ciencia de datos, pero eso es una etapa que a vosotros ahora mismo os queda un poquito más lejos. Ahora sé que estáis con la temática Nerd de este año, que seguro que os ha supuesto un buen rompecabezas estos meses. Así que muchísimo ánimo a todos los equipos, que mañana tienen un día muy bonito para exponer sus proyectos frente a familiares, amigos, otros colegios. Y esperemos que eso genere un recuerdo muy bonito para el futuro y que entre todos podamos hacer una sociedad donde las vocaciones STEM tengan cada vez más protagonismo y en particular entre las niñas. Y ahora vamos a pasar la palabra a los equipos vienen desde Villabona, desde Fleming Herri Eskola, que tienen dos equipos, un equipo Explore, más chiquitín, y un equipo Challenge y en unos 5 minutillos cada grupo van a intentar explicarnos a los asistentes en qué consiste su proyecto, así que voy a pedir la colaboración de la gente de Fleming Herri Eskola, con su entrenador a la cabeza. Bai, atera... Bai. Cojo la caja. Pues entra. La caja está allá a la derecha. Eskerrik asko, Iñigo. Por dentro, por, ahí, por dentro, aquí, aquí. Ahí, eskerrik asko. Listo, ya está. Berdin dio. Bai. Ya montaremos en otro momento. Nun bigarren? Hemen, esaten. Ikusi, kolo zuria du. Eskuak, eskuak. Venga, venga. Nahi duzu, venga, hasi nahi duzu. Kaixo egun on. Gu hezur taldeak gara. Gu Irati, Markel, Izar, Izan, Jonas, Eta Lur, ez da gaixorik dagoela. Ez etorri, Jonas gara. Eta Villabonako. Esan zuk, Fleming Herri Eskolatik gatoz eta hau da gure proiektua. Ez naiz gogoratzen. Nahiko nahiko eskua burniz eginda dago eta ez da pertsona baten eskua. Aspaldiko jendeak egin zuen eskua. Eskua Irulegin aurkitu zuten Nafarroan. Eta han herrixka zahar bat zegoen duela milaka urte. Milaka urte igaro ondoren indusketa egiten ari ziren, indusketan Irulegiko eskua aurkitu zuten. Aurkitu zutena zikina eta doluztatuta zegoen, baina kontu handiz garbitu zuten. Eta garbitu zutenean letra batzuk ikusi zituzten, eta hori oso harrigarria izan zen. Letra horiek hitz bat sortzen zuten, eta hitz hori oso garrantzitsua zen. Eskuan idatzita zegoen hitza zorioneku da. Eta zorte ona edo zorionekoa esan nahi du. Irulegiko eskua da gure inguruan ezagutzen dugun hitz zaharren bat. Irulegiko eskuak erakusten digu antzinako jendeak hitzak entzun zituela mezuak uzteko. Eta duela ez naiz gogoratzen. Milaka urte egon zen lur azpian, eskua inork ikusi gabe. Aurten Legon lur azpian ezkutatuta gauzak. Gauzak aurkitzea zen. Eta hau izan da dena. Eskerrik asko. Venga, mira, tapatzen. Hori ni naiz, Irune, eskerrik asko. Irune. Kaixo guztioi, gu Villabonako Fleminari Eskolako 6. B mailako etorkizuneko arkeologoak gara. Gu Alaia, Elias, Hodei, Akane, Mua, Kaiet, Kristina, Arai, Estefano eta Irune gara. Eta gaur gure ikerketaren eta errobotaren inguruan hitz egingo dizuegu. Villabonakoak garenez, inguruko lekuak aztertzea ideia bikaina iruditu zitzaigun. Etxean galdetu ondoren, Aran Erreka ikertzea erabaki genuen. Aran Erreka Aranzadi Zientzien Elkarteko adituek eta ikertzaileek aztertu dute urteetan zehar. Horietan grotek eta kobazuloak aztertu dituzte eta giza presentziaren aztarnak aurkitu dituzte. Horien artean, fogonaren aztarnak, zeramikazko objektuak eta animalien hezurrak aurkitu dituzte. Aran Erreka duela 2500 urte inguru sortu zen, Burdin Aroan hain zuzen. Ondoren, geroko garaietan ere bizi izan ziren, adibidez erromatar garaian. Aran Errekan aurkitu diren aztarnek adierazten dute 6000 urte inguru dituztela eta kobazulo batzuk 6000 urte baino gehiago. Nire taldeko arkeologoek esan duten bezala, Aran Erreka Burdin Aroan sortu zen, eta hainbat kobazulo aurkitu dituzte. Horrez, orain arte grotak eta kobazuloak aztertu dira, eta noski haien barruan dauden aztarnak. Edozein modutan ere, konturatu gara kanpoko ingurua gutxi aztertuta dagoela eta informazio gutxi dagoela. Horregatik, gu hara joan ginen behaketa egin eta argazkiak eta ondorioak atera genituen. Bai horixe, baina segituan ikusi genuen arkeologoen lana oso zaila dela. Lurra, harriak, hezurra guztiak kontuz manipulatu behar da eta gainera natura zaindu behar dugu. Zenbat lan ez da, Kiko? Bai! Ba hori izan da gure robotaren diseinuaren gakoa, gure lanak erraztea. Eta horretarako erratza bat jarri diogu. Horrela, natura zaintzen du eta aztarnak aurkitzen laguntzen digu ikerketa egun guztietan. Eskerrak robota prestatu dugula. Bestela... A ze lana! Bueno, ekipo, erakutsiko diogu ze kanta abesten dugun bideoan. Bai! Eskuak lanera. Asteazkena, Eskuak lokatzetan, hezurra garbitzeko, robotak lanera, robotak lanera, robotak lanera. Osteguna, Harriak osastunak mugitu behar badira, robotak lanera, robotak lanera, robotak lanera. Ostirala, Amonaren etxera bazkaldu eta siesta, robotak lanera, robotak lanera, robotak lanera. Larunbata, Berandu arte ohea lagunekin gero, robotak lanera, robotak lanera, robotak lanera. Igandea, Lantegiak itxita lan egin behar bada, robotak lanera, robotak lanera, robotak lanera, robotak lanera, robotak lanera. Hau izan da gure lana, gure ingurua aztertu, arazoa identifikatu eta robot batekin gure lanak erraztea. Eskerrik Eta gainera, ostegunean arkeologo batekin bildu ginen. Eskerrik asko arretagatik eta entzuteagatik. Galderarik? Ba, zorionak. Bueno, oso ondo. Atera dezagun orain argazki bat. Itxoin, robotan diseinua. Mugitu pixka bat. Denok elkarrekin, no? Bai.